Feminismuk ze suposauzun, edo bilgune feministan sorkuntzak ze suposazun, oindala 10 urte niretzako, suposazuna da batez feminismo egiteko beste era bat. Era berri bat, era fresko bat, Euskal Herrien eindako feminismo bat, ez ginen agitzeiten ez andaluziko feminismuz, ez feminismo samilez, eginen hemen bertan eta hemengo baldintzatan oinarritutako feminismo batez hitzeiten. Parekidetasunean oinarritutako Euskal Herria sortzeragoaz adierazpenin bertan bildu zituen ehundaka emakumen ondori jogea, ez? Eta emakume horien indarretik eta bilketatik sortu zen bilgune feminista. Gogoratzen dut, bilgunea sortu eta urte pare batera edo hasi nintzela bilgunean, eta nire aurreko ibilbidea edo beti izan da gazte mugimenduan. Orduan, lehenengotan nabari nuen emakume kontzientzia hori edo ez dakit horren gabezia, ez? Ordura arte gazte bezala pentsatzen aritu izan nintzelako eta ez hainbeste emakume gazte bezala edo, ez? Gure kasuan Altsasun bilguneak oso gazte hasi ginen eta asko ikasi dugu bilgunetik eta gainera ikasitako guzti hori herrira zabaltzeko aukera izan dugu eta hori kriston apoioa izan da Euskal Herriko talde handi hau atzean izatea. Gure kasuan Etxarriko taldeari pixka bat eman diguna, Nahiara eta Biok herrian talde bat sortu nahi genuen, genekigun egizan ez egola eta hori, eta Mirenekin harremanetan jarri ginen, eta esan zigun nola bilgune feminista zegoen, eta gogoekin, eta gero justo kasualitatea sakanan bertan Altsasun ere taldea zegola, eta guri asko eman digu herritik, herrian lantzeko aukera hori, eta aldi berean Euskal Herri mailan babes hori, feminista bezala, eta lanketa horrek duen guztia. Gauzak beste modu batean ikusten ikasi dut, eta denbora guztian kuestionatzen gauzak ere eta bizitza ulertzeko modua, dana ulertzeko modua ere kuestionatzera eramaten nau etengabean, taloak egiten ikasi dut, eta ezakit gauza pilo bat ikasi ditut. Bilgune feministan sartzeak ekarri dizkidana dira betaurreko moreak. Azkenean denbora guztian, taldean sartu nintzenetik eta dela denbora guztian egotea gauza guztiak begiratzen beste perspektiba batekin. Eta uste dela handiena, gero momentu batzutan dela arazo bat, zeren ez duzu deskonektatzen eta ikusitu dizu gauza gaizki toki guztietan, baina beste momentu askotan ere indar bat eta feminismo azkenean bizitzeko ekarri didana. Bilguneak suposatu izan dit gauza asko ikastea eta gauza asko aportatzea, batez ere mundua beste modu batean ikustea, feminismoaren ikuspegi horrekin edo betaurreko hiekin. Gero ere jende neska asko ezagutzea, herri ezberdinetan eta hori kriston aportazioa da, gero jendearekin egoten zara leku ezberdinetan eta oso aberasgarria da. Niri emondostena da, azkenien anekdota pilo bat, sekretu pilo bat, ezagutza, hausnarketarako tresnak, bideak eta eragiteko kapazitatea. Azkenean antolatuta lan egiteak indarra emoten dau. Eta hemen nola egiten da lan, guztu baita jatek pilo bat. Ondo pasatzeko espazio bat, borrokatzeko, nekatzeko baita, lan pila bat egiteko. Eta nik uste dut ilusioa handiarekin gaudela hor, eta hori importantea da, ikusten da lan egiteko gogoa eta positiboki, indar hori jasotzen da. Oso bide polita izan da, asko ikasi dut, mugimendu feministan lan egitea ekarpen handia egin dit, alde bat bai pertsonal mailan, baina bai militante bezala ere, beti izan naiz ezkertiarra eta abertzalea, eta horretan murgilduta egon naiz nire lehenengo urteetan edo gaztean nintzanean, eta beste modu batean ere eraikitzeko aukera eman dit bilguneak. Niretzat, bilgunea da maitasuna. Maitasuna nire buruakiko, erakutzitelako nire burua pila bat maitatzen, eta azten, bilguneakin batea hasi naizelako. Eta maitasuna baita ere, hainbeste emakumekiko, hainbeste jaso dugu eta hainbeste eman dugu baita ere. Ez da, Mire? Bai.
Niretzat bilgune feministan borrokatzea izan da eguneroko tasunean borroka batean bizitzea. Kontraesanetan bizitzea. Bai. Igual horrela izatea oso ponposoa da, baina nik zintzoki horrela sentitu nuen, ez? Euskal Herriarekin konektatzeko, eta uste dut behin baino gehiagotan izan dudala, ez? Prozesu guztia aurrera egiteko ez dakit zenbat batzar egin genituen, ezker abertzaleko emakumeekin, mugimendu feministako emakumeekin, egizanetik pasatutako emakumeekin, herrietan, seguna hau ikusten arituko diren emakume batzuk oroituko dira, zenbat pateada eman genituen, eta nik hor topatu nuen Euskal Herria, bai? Hor ikusi nuen herri honek kriston potentziala duela, garai horretan ikasitako edo barneratutako perspektiba hori, bihurtu da nire pentsamendu politikoaren oinarri bat, eta etengabe hor kontutan izan dudan elementu bat, ez? Hori da bat, eta bigarrena da, nik uste feminista egin nintzela, ez? Emakumeak egiten gara, bai? Emakumeak. Baina ziurra dena da feministak egiten garela, bai? Eta behin feminista egiten zarela, nik uste dut saia dela atzera egitea, ez? 10 urte hauetan bilgunen egin dudan ibilbidea, barne iraultza bat egiteko baliogarria izan da. Bilgunen egin ditugun hausnarketak eta eztabaidak bizitza beste modu batez ikusteko oinarrizkoak izan dira. Nire kontraesanekin topatzeko eta nire balore eta harremantzeko modua aldatzeko funtsezkoak izan dira. 10 urte hauetan lan handia eta garapen feminista izugarria egin dugu, ekarpen ideologiko garrantzitsua egin dugu, herri hontan erreferente feminista bihurtuz. Neskak oso ongi egin dugu eta egiten jarraituko dugu. Que me encanta ser del Bilgune y somos las mejores. Feminismo beste ikuspegi batzutatik ikusi daitekela erakutsi digun eragile bat da, eta batez ere nik uste espazio anitz bat dela, danantzako tokile daukena, eta benetan danok parte sentitzegean eragile bat dela. Horrek ze suposatzeu azkenen bakoitzek bere esparrutik, bere eremutik, feminismo garatzeko aukeri daukela sinistu arazi digu bilgune feministik bere esfuertzun ondorioz, eta nik uste danok asko balorauden zerbait dela hori. Niretzako, bilgunek egin duela da batura bat zenbait zapalkuntzena, ez? Lehenengoa izango litzateke sexu zapalketa, eta baita ere batuko zoan beste zapalketak, ez? Nazio zapalketa, kasu honetan Euskal Herriko zapalkuntza, eta klase zapalketa. Orduan bilgune feminista egingo zuen, hiru zapalketa horien aurkako borroka feminista bat artikulatzea. Uste dut 10 urtetan bilgune feministak erreferentzia asko lortu duela Euskal Herrian, referentzia handia, eta hori behar batengatik izan da. Eta borrokan, gauza asko egin dira eta egin beharko ditugu gauzak aldatzeko, ez? Oraindik badaukagulako pilo bat borrokatzeko. Así que, aupa, gora borroka feminista! Zakit, ne uste dut 10 urteko ibilbideak lortu duela feminismo bat, esaten genuen, zapalketa hirukoitz hori kontuan hartzen duen feminismo bat eskartzea Euskal Herrira, eta feminismoa abertzale bat, eta abertzaletasunaren barron ere bai feminismoa ekartzea. Eta igual momentu askotan gogorra izan da, burruka egin behar izan dugu jende askorekin alde desberdinetatik, zapalketa hirukoitz hori erakusteko, baina iruditzen zait gaur egunan hori ekartzen duela, feminismo ulertzeko beste modu bat, abertzaletasuna bizitzeko beste modu bat, langile ikuspegi hori ere bai bizitzeko beste modu bat. Nik uste dute aurrera pauso handia eman dela indarkeriaren inguruan eta emakumeak autodefentzaren inguruan eta hartu beharreko jarreraren inguruan eta gure burua babestearen inguruan eta horren inguruko baliabide asko edo mekanismo asko landu izan direla,
eta garrantzitsuena dena da gazte jendea ere jakin-minez dagoela eta gogotsu dagoela apur bat gai hori lantzearen inguruan eta apur bat norbere burua indartzearen inguruan, ez? Nik uste dut ekarpenik bereziena edo dela, ipuin askoren elementu sekreto asko identifikatzen eta arakatzen lagundu diola Euskal Herriari. Pizkat sekretu asko horre izkutuan dauzenak ero, ez dakit nolabait eman dio tresna bat gauza horiek begiratu eta ulertu eta, por lo tanto, eraldatzeko bidea. Nik uste dut lana ausarta izan dela, kasu askotan ez dela erreza planteatu diren eztabaidak edo hildoak edo aurrera eramatea, baina horregatik ere beharrezkoa dela, ez? Ekarpen asko egin direla beste eragile batek ez zituela egingo, ez? Eta orduan oso beharrezkoa iruditzen zait, oraindik. Asko eta asko lan egin behar izan genuen, ariketa asko egin behar izan genuen gure buruarekin, nola aurkeztu, nola konbentzitu, ze aliatuak sortu, nik uste dut gogorra, lan handia, baina nera berean oso ilusionantea, topatu genituen garai horietan geundenak, 3-4 pertsona, topatu genituen aliatu oso handiak ezker abertzalean eta mugimendu feministan, hasieratik siniztu egin zutena aldaketa honetan, eta guztiaren gainetik babestu egin gintuztenak, ez? Topaketa hauekin ere ekarpen ezberdin bat egin nahi diogu egungo panorama politikoari, ez? Fase politiko berri batean kokatzen ari gara, edo kokatu gara azken urteetan, eta argi dagona da beharrezkoa dugula ere, pixka bat guk ere, esatearena, eta gain zelentasunak politika instituzionalean zer egingo dugun, bestean zer egingo dugun, nahiz eta gauza asko aurreratu ditugu, topaketa hauek dira sakontzeko ez bide horretan, ez? Ez dakit, ikustetik, zuk bizi izan dituzun egoera batzuk, erasotua sentitu zarenean, edo ez dituzunean ondo ulertu, batean hainbeste emakumerekin bildu, eta ikustaren da, ondokoak ere bizitzen dituela, sentipen berdina dituela. Eta horrek azkenan egiten dizu, kolektibo baten parte edo sentierazten dizu. Eta niri hori pertsonalki eman didana izan da, kriston babesa. Bide lagun, borroka lagun izan zareten guzti horiei, nik eskerrak eman nahi dizkizuet, batez ere ikasi egin dudalako, eta bide honetan hainbat emakume ere edogarri aurkitu ditut, ez? Eta gogoratu nahi ditut, momentu honetan gurekin ez daudenak, fizikoki, baina gure planteamendu guztietan, ekintza guztietan, esparru guztietan, gurekin dauden guzti horiek, ez da, musu handi bat zueten. Aurrera begira izango da, guk erabakitzen duguna eta guk egiten duguna, ez? Eta hoxe, aurrera eta espero dut hurrengoan han egongo naizela zuekin.